2017ko aste kulturala presentatzea etorri honea. Asteko, maiatzak 15 astelena, txaldeko 8etan, auzoko emakume bat Masterchefeko konkursantea dana, hor emango igu hitzaldi bat edo behaken hitz egiteko aukera edukiko dugu. Gero maiatzak 16 asteartea, bertan 8etan nengoa hitzaldi bat kirolan berdintasunari buruz. Eta bertan nengoia pelotari batzuk, emakumeek eta gizonak, eta gero futbol eta eskubaloriko jokalari profesionalak. Gero, maiatzak 17 asteazkenen, 8etan, jokeleko sukaldarik eta ordizikoak, eta leheno esan den auzoko Edurne Trantxo Masterchefeko konkursantea horrek emango dugu pintxoen erakustaldi bat. Eta gero maiatzak 18 osteguna, atxaldeko 8etan baita izangoa patata tortilla lehiaketa, eta epaiek izango leheno aipatu itegun sukaldarik, diala ordiziko sukaldarik jokelekok eta Edurne Masterchefeko konkursatzea. Eta gero maiatzak 19 aurrera ostirala dela, hortik aurrera izangoa egitarau potentea ez dela, eta hor gauen 8etan, atxaldeko 8etan egoea monologok, Kike Biguri eta Alex Rabanaren eskutik eukiko ditu monologok, eta gero 9etan helduntzako ipuin kontaketa baten goa. Amaia Pagola auzoko emakume baten txapelduna izan dela, eta bere eskutik emango du. Eta gero, maiatzak 20 larunbata, goizen 10:30 egoa 3 bider 3 txapelketa, infaltiak eta alebina jokatuko bena. Eta hor Errealak eta Ibarrek emango ditue kamistak jokalaringatik firmauta, irabazlentzat. Eta hor esan behar, apuntatzeko daola Ordizi tabernan, maiatzak 2tik 5 7 8 eta maiatzak 9tik 12 7 8 baitare. Eta gero atxalden 7etan izango zen bertso jaialdia Leidorren, eta hor bertsolarik izango zian Andoni Egaña, Maialen Lujanbio, Beñat Gaztelumendi, Alaia Martin, Sebastian Lizaso eta Etxaun Lekue. Eta gai jartzaile bezala Amaia Agirrarituka. Eta hor esan behar dara bai, sarreran zenbakiakin zozketatuko jala 3 afari hemengo auzoko tabernatan. Jokel, Ordizia eta 66 taberna. Eta gero bukatzeko maiatzako 21 igandea, ordu bitertan bazkaria Garardo azoka bat duzela, auzoko plazan, eta musika zalaituangoa, eta izangoa DJ esangoa musika jartzen, eta gero menua bisaltxitxa, haragi pastela, ukondo erdia, bizkotxa, euskal pastela eta garagardoa.